Zertan egiten dugu huts? Gauza askotan. Iruitzen bazaizu errepaso egingo dugu. Adibidez, olioa zizketa egingo dugu. Bai, ez benen. Presto. Prest. Bai. Ze pasatzen da olio horrekin? Ez alda dendena ona? Dendena izan bartzen ona. Hemen inguratu eta gaude, Arabatik hasita, Naparrotik hasita, Espainian ere. Izton olio pila, oliba asko dago, olioin leketa egiten dago zona. Baina hor biden, komertzial mundua sartzen da, beti dago hor biden sartzen dana. Eta hor momentu honetan, zestatuan munduan baizik, daude bost enpresa manejatzen dutena munduko olibarana guztia. Eta horiek, aldean urrian egiten dutena, edutena, aldutelako. Eta konkretuki, gu gainera sartu gara jokortan, beraiek erabiltzen dute teknika asko, batez ere bat da hori suabe eta intenso. Oliba, ja, ikasi dugu, ematen du, ikasi dugu, ja, oliba dela garrantzia handiko hitza. Baina ez du balio, oliba. Oliba gauza bat da. Baina olibarekin olioa egiten dena ona izateko, izan behar da virgen, izan behar da extra, eta urrungo pausua da azideza markatu egin behar du. Zerati, oliba baten edo olio baten azideza zer da? Ba, 0,8 nahi dik esan, ez da hola, baina ulertzeko, 80 olibarana ustalduta daudela. 0,2 hogei olibarana, 0,01 olibarana bat zurreta. Hori da importantena, baina hoi kasu grabenean oso hona da horrein dikan. Grabena da, ohituratu garela, eta ez kaleko jendie edo gure gurasoak edo, ez. Sukaldariek ere erabiltzen dute sarritan, esan ez, jarriko diogu oliba suabe, ez dugulako nahi indarra hartzea, ez dauka zer ikusirik. Azideza eta indarra bi mundu desberdina dira. Eta ez hori bakarrik, oliba intenso edo oliba suabe dira, errez esateko, glicerina alimentaria gehi, suabe kasuan, euneko lagua, olibaran virginoi. Eta intenson, euneko zortzia. Hortik aparte, euneko eunera arte, otra historia. Eta hori, hasi gara gara. Otra historia degin ze esan nahi duzu? Hori, ez dala oliba dala azeite refinau, nik eskotan esate eta astokeri bada, baina esan ingo dut, azeite kamion, eta hori da guk ari garen hartzen. Eta ez da zirikatzailean lan, baina egia da. Dio, zeberi, baina telebiziora etorri, eta azeite de kamion hartzen ari garen esatea. Baina paperak ditu, lehen urarekin esan duguna, paperak ditu. Baina ez du bakarrik, gauza bat ez du bakarrik paperak euki behar, eta legaltasun barnean manejatzea, hori legala da, hor da golako. Baina organoleptikoki eta osasun entzat, gauza asko uzten ditu atzean. Eta hori hobetu behar dugu. Ni badakit gure generazioak ja alperri galduta gaude, gu ez daukagoia inungo, ez dugu hartuko berriro trena, baina gazte jentea bai. Da hoiekin egin behar dugu lan asko. Eskolaneak utxi, esan zer den, nola den, nora guazen. Ke pensatzen dugu olibaranako olio bat, Virginia bada 0,2 indarra dola. Ke ba, alda izan oso suabea. Iruitzen bat zaizu, esneari buruz hitz egingo dugun? Gaia zelebreak hartu itxugu, esnea zelebreak. Zeinek hartzen du hemen esnea? Zeinek hartzen du esnea, hori da galdera. Esnea, nork hartzen duen? Esnea du esnekiak? Esnekiak ala esnie. Hori, desberdin edo. Esnea. Esnekie, bai. Esnie, esnek hartzen du. Gazta esnekia da. Gazta jogurra, flana, manila... Ena zazu erotu, nik esne hartzen dut. Kafearekin meitzen. Gazta eta bai, gazta bai. Baina egia da, esneen asuntakin grasa badiru di, kendu egin dala, desagertu egin badiru. Hori da lehenengo gezurra, grabeena gainera. Zen? Semidez natau. Eta gordina, atzamarra sartzen zu gordinean, eitzen zu kanpo noi, da hori da semidez natau geratzen dana. Ez que dana da una komedia, benetan. Baina horrein gozenak... Oso serio nabil, Bai, baina tani ikasen daian. Horrein gozenak ez du esnetelaik egiten, ez? Horreatik, azteko. Gainera, ni pensatzet, bueno, oendik badao, hoien diazta, etxian hartzen duna,
behia duzkulako, eta... Baina oso utxi dira, oso utxi. Oso utxi, ez que jentia gainera momentu honetan ez daki zeren guztua dun. Da jente asko, hasiko zan protestak, buh, ze potentia, ana, potoloa. Zaporea dauka. Potoloa. Zaporea dauka, baina ogiakin, oilaskoakin, denat berdin gertatzen dauda. Ba, diru, azkenengo amarkaetan hartu egun ba oilaskoa da, bueno, ez dauka zaporeik, eta orduan, umei oilaskoa eman, baserriko oilaskoa, eta... Zaporea dauka. Gogorra gainea. Gogorra bat, orduan da, horri buelta ematea da, baina esnean asuntakin, bat. Bueno, industriako esneak iaia askotan ura dia, edo ura baino okerrago. Baina egia da azkenen urtetan egon den moda hori, zuzeneko salmentarena, ba, ere egin dutela gaur egungo gustuaren zate, eta orduan galdu egin dula, dibidez, materia grasa hori, gustu hori, askotan, oza, nahiz eta baserriko izan edo zuzenean ekarri, gustu gutxi dauka, ez dakit. Bueno, baina hortaz Euskal Herria nahiko ondo dago, eh? Ja. Enetan posiblea du, ordiziko estazio ondoan, papa botila hartu eta... Ba, toki askotan dago, gero zetan toki gehiagotan dago. Eta aia saiatzen magara baserriko esnea, zera. Baina supermerkatuan saltzen digut, puu... Akabo ze, Martin Goze. Zeba. Ja, terrible. Terrible, eta batez ere, hor Gila bere momentuan egin zuen anuntzio bat, de pa que le quitan que luego le ponen da, holako histori bat zertean da. Ez que ez nia, kamioien jutea, hartze dute, egiten diote Kristo maniobra pila, horra azte magera, bihar bukatuko dugu, eh? Osea, que pasa bingo dugu pixka. Eta gertatzen dana da, atatzen diote, kentzen diote, gurina egiteko, beste egiteko, ez negaina egiteko, eta da, geratzen danarekin, ja, sartzen diogu omega 3. Txitxarro zati bat hor pixkaten. Hobetzeko gure ez dakitzen. Osasunerako hona dara esateute. Gero kare pixka bat, behar du lako el calcio para hola. Eta dana da una historia. Dana benetan. Eta serio azte magara esnetaz hitz egiten ikatu ingo ginak. Ikatu. Baina hortan ebai, prinsipioz azten ganean hortaz izketan, zei diferentziago, oza, jendei jakiteko, pasterizatu eta UHT-ren artean. Hor ni uste, lehenengo diferentzia hondi bat badagoela. Badago, baina ez neonak, ez dakit eskilera bada, goien dago ez ne gordina, ona, eta gero guaz berantza. Oain momentu honetan konsumitzen ez neak, dia behiak beko inguruan dauden. Adia txarrenak. Txarrenak, eta ez hori bakarrik esnekia bie, jogurrak eta historik eta dana dute. Gainera, konturatzen bagara, egon dira denuntziak. Galdu indute juizioak, enpresa oso potenteak, baina inun ez da agertzen. Karo, prensa mundua ere hor dago, sartua, publizitate mundua hor dago, telebistan, periodikutan, karo. Esatea, komunikatzea enpresa honek, denuntzia bat, eukidula eta galdu indula, esaten duna edo erabiltzen duen publizitateak ezurrezkoa delako, terrible da. Da hor, badaude kasuak, eta hori, itzein leike, dudari gabe, baina gorra da. Horroan, ze esne hartu behar dugu? Esne hartu behar dugu, azteko? Baserrikoa aldela. Hombre, aldela bai, behiena, aldela. Behiena edo kamella edo dromedaria edo... Esne guztia dira honak, animalinak, badira.